Niretzako badauke zerbait terapeutikoa. Eta terapeutikoa diodanean da ez soilik niretzat nik umoreik emetenen egondo sentitzen aizelako, baizik eta jendeari barra eragiten diotenen oso ondo sentitzen aizelako. Eta zaila da, egia da, zaila da umoreik ja, gutxi itxita da zerbait dalako gania. Oso jarrera hipokrita dakio umorearekiko. Orduan nik usteak erri bezala, Euskal Herria mintzat, asko daukeula esateko horren inguruan, ez? Hemen gozari banaketetan hasita, goia jarri ditut, zerbait oso ez dauna dalako, baina hemen gozari banaketetan ere asko zere gehi osaritzen da drama generoa umorea baina. Nik emakume bezala umorea aldarrikatu nahi dut, gure lekua aldarrikatu nahi dut, eta ez emakume izateagatik soilik, baizik eta humorista izateagatik. Ridikulizatzen genitun nolabait espainolak programa hortan nahi zialako, markatu esatea, ni pelikula hortan dio naiz, otxapeidoz barko zenean naiz, baina euskaldunak ere asko ridikulizatzen dituzte eta topikoen barruan sartzen dituzte. Esan nahi da, parrein barrelema du, indezagoen denotaz, eta dole guztiok sinatu dugu atxikimentu bat, usten dute momentu honetan elkarrekin egon behar degula, zatik goizago dobean dugu, denotu batuko zaiu, Espainia lan eke mali bat dugu intzat, olako egoraren bat. Zatik denok esan dugu, edo egin godeu zerbait, espainoaren gustoko izago ez dago, orduan. Piskat gure artean babestu behar dugu. Bueno, oso garai suaben jo nintzen. Esan nahi dut, igual garai hauetan animo piskat aztoratu godo, ez? Kataloniako gaiakin edo eta mire gaztainagakin edo itziarretu jokik hartu damakin. Asunto politikoa edo linguistikoa ere. Nik txip aldaketa bat egin garri izan egunerokotasunean euskarazko hitz bat bakarra ere ez dute biltzeko. Eta azken bukatu nun, begiasarteseko takilleroa euskarazteak usten. Entretenimentua ez da edo zer gauz eta ez du edo zerk balio entretenimentu bezena. Ba ez dugu da, hau da showa bat da, ez. Bale, showa emango dugu, baina kalitatezko zerbait eskaini dezagun. Eta hortan askotan, baiezko eman dut, jakinda edo jakingabe gero zein izango zen, baina, bueno, esan dut, marra gorriak askotan ikusten dituzu baita ere zapaltzen dituzunean, ez? Eta askotan zapaldu ditut, eta ikasi dut zapaldu behar ezkien mugak zein dien. Baina baina zapalduko ditut, seguro. Handia ikusi dunen, benetan, atera nintzen zinematik, eske, ez dakit zenbat aldiz errepikatu du, ostia. Osea, erikusi daiten lan ikaragarria, unkituta eta oso harro atera nintzen gure herrian olako zinema egiten dela ikusi nulako eta nire aurreneko sensazioa izan zen kanpon dituten lagun guztiei, Madrilgo lankideetan esateko, ez? Madrilen dago eta jun ikustea, osea, gure herriko pelikula bat, de hecho, lankide askori deitu nien esateko, eta dana, pero sale estu dani, no? Jesus! Xion maz gogon, Freddy Mercury dena. Nire bizitzako esentzia biltzen duen abesti bat da. Bai profesionalki eta bai pertsonalki, mila situazio ezberdinetatik pasatzen dira, askotan edo zein. Eta gu aktore gehan, askotan tokatzen zaigu, estena hori bat egin gainea ego eta funtzio hori defenditzea. Nik nahi ere nire zainetan bizitzan dudaten zerbait da, eta nire bizitzako leloa edo lema hori zen da. Gertatzen dana, gertatzen dara ere, show bat aurre jarretu da. Eta show bat dugun beti. Another mind is crying behind the curtain in the pantomime. Hold the line, does anybody want to take it anymore?